Ikusi Irratia. Guzti, ongi etorri Ikusi Irratia berri batera, ikusten duzu, klasikoa, aurtengoan ere, denboraldia ziran nola ez, Ordizi Rockeko buruzagiekin bildu beharrean ginen, gaurko aurtengo honetan, zer demontre tramatu duten ezagutzeko. Egia esan, kurtsasira potentea aramate dagoeneko, horretaz ere hitz egingo dugu, baina gaurkoan Ordizi Rocken zentratuko gara, urriaren 18tik 20 bitartean ospatuko delako, urrengo asteburuan, eta aurtengoan ere nola ez kartela indartsu datorrelako. Gabon, eta ongi etorri, Jon Lekuona, eta Urko Ruiz de Apodaka. Aupa, Gabon. Esandakoa, iritsi da, beste Ordizi Rock bat, zemagarrena, dagoeneko? 15. Bueno, zemaki borobila gainera, ez? Bai. Zemaki politia. Bueno, baina kontu, nahiko lan ez du ematen jaialdi batek berez, Ordizi Rock bezalako zerbaitek, iraian Aftersun jaiarekin sartu zineten. Niri esan, ikusi nuen esan, baina datak ikusi nuen esanen, hau oso gaizki daude. Bai, eta gero ez da okerra gainaz. Bai, ez da okerrera doa, ez? Aia kontuatzen arazoa handi bat dugula. Neurri hartu ezinek, Eta nola bururatu zitzaizuen, Ordizi Rock hain gertu izan da, esan dut urtean zar lan asko ematen duen zerbait delako, Aftersunean sartzea. Bai, azkenen gure dinamikaia pixkat urteko dinamika baten bihurtu da. Ordizi Rock gure jaialdi kutxune da, eta gure egok ematen dizkigune jaialdi da, baino ez deu nahi hortan mugatu, eta nahi deu kulturgune bat izan da dira guk sortzen ditugun Ordizi Rock ekintza guztik, eta kasu honetan, Aftersun urte guztien zeharren izan ditugu beste kontzertu txiki batzuk, edo laguntzak beste elkarlanak. Geldirik etzarete goten, horregatik esaten izuen. Ez, eta Aftersun hau izan da, beste... Eta izan da zerbait gainera, berezia ez, pertsonalidade asko izan duena, eta nik uste, hori ezberdina ere izan dela, egunean zehar, oiangun, gainera, energia berreztegarren kontu hori guztiekin, baina bai, musika beste modu bat erantzuteko aukera ere eskaini du, ez? Oso kuriosoa izan zen gaina, asmatu genuen, da oso kuriosoa izan zen, bai. Eta arrakasta izan zuen, ez? Jendea gerturatu zen, ez? Bai, oiko... Ez dira data oberenak, agian. Eskemen ez dakizu. Oraindik da, bai, asmatzea zaila da, bai, egia esan niri ikaragarrizko plana iruditu zitzaidan, eh? Bai, eta oiko jaialdi batetik ate egiten zea, jendea lasai ikusten zen, siesta botatzen ikusten zen, lasai zen, ondo gustora zen, orduan, ni hori... Bai, zan pixka bat ez zen, zentrauta estenategi behi da, zan pixka bat desperdi eta asuntoa... Eta ideia hori zen, ez? Egun ezberdinak zeuden, hori zen idea, ez? Pixka jendea danetik... Bai, denei pentsauta gumentzako, elduntzako, danetzako, bai. Beraz, valorazioa positibara bat. Oso, eta bakarrik, ezke tonteria bat ematen, baina eguzkitikan bakarrik tiratu. Hori da. Kainero, garagardo guztik. Taberna, neberea, dala botezik. Garagardo eguzki zapora zuten. Eguzki zapora. Bai, ez da. Bai, flipa egiten zen. Gero txea honda kremare hongeinen bila, Euskitar berre mantzi honosak. Ez, baina bai da egia, gainera hori ez bazuela, pixka bat jendea mentalizatzeko edo pixka bat ez, jendeak ere ezagutzeko mundu hori eta energiaren inguruan ere hausnarketa txiki bat egiteko, ez? Bazukan helburu bikoiz bat edo jaialdiak, ez? Bai, gutzako ere baita, ideia egon zan, baina, pixkat gauzatu arte ez dakizu, ez? Utze gure ezaugarritakoa dela baita festivala ematea, beti holako toke bat ematea. Energia berriztagarri dela, edo irisgarritasunen kontu edala, edo ezindun kontu edala, pixkat ikutzen arro guztik, horreitzen gara, bai. Beraz, horrela esaten ari zaten bezala, errepikatuko da, hau, edo... Bai, nik uste da, ez? Bai. Bidea egingo duen jaialdi bada Aftersun ere. Baita. Nik uste, bai, ezatero. Aurten hau zapore honekin gelditu gara, nik uste aurte planteatu genuen, igual seitzeko aukera. Bai, oso ondo antolatu ginen, jende hona zegoen, teknikari honak zeuden, flaga fotovoltaiko ingurun, Jon Zabala, eta musikariak oso ondo. Esan kartelare politia zen, Baita esan, kartela oso politia. Nik esan guk aspalditik plan egina genuen asteburu horretarako, eta gero ikusi nuen kartela esan, zeuna, eta hain justu asteburu horretan, ezintzen, baina nik pertsonalgi ekiza eta keu ikusiko nituzke olako leku batean gainera. Oso baina kiston kontzertuak izan ziren, Egi esan olako, nik enun espero hainbesteko, ikisten intensidadea, eta
euski bakarritzan izan intensoa. Bai, ez da guztia, ez? Kontzertue, giroa, dana izan zen, oso... Sateliteak ere alineatu ziren, ez? Baita, gainaz bukaeran, jaialdi bukatu, eta arantzadiko getorri zen bereien teleskopiokin, eta Saturno, eta... Urtero egiten kontua da gaina. Bai, astronomi gaua, edo? Astronomi gaua, bai. Horregatik, esan liteke planteamendu ere ezberdina zala, egunan zehar gozatu, eta gauean gehiago, hori, ez? Zirura begiratu, astronomia pixka bat, ez? Borobia izan zen. Oso ondo. Beti ere, eguraldik baldintzatzen dizu, baina, bueno, hemen, el que no juega no gana. Hori da, bueno, ondo atera zen. Beraz, hor txutziko dugu, gaurkoan Ordizia Rokez hitz egin behar dugulako, eta, bueno, izarrak ere aipatu ditugu, Ordizia Rokeko izarrak ere aipatu beharko ditugu, eta egia hemen urtero jaten gara, banan taldeak aipatzen, eta hau egia nahiko fuera de juego, harrapatzen ditugu beti, joko azkampo, horren garbetxatu beste modu batera egingo dugula, eta ni taldea botatzen joango naiz, eta gero hitz egingo dugu taldeetaz, bai? Ordizia Roke helduko diogu, eta hemen txelena. Hortxe izan dituzue, Tuz taldekoak, eta egia esan, nik lehendabiziko aukeratu ditut, badelako aurtengo karteletik aspaldi ikusteko gogoan nuen taldea da, eta begira, etxetik gertu, aitzakirik ez dago orain, ez? Talde indartsua, eta nik uste garai batean entzuten genuen era asko gerturatzen dena, ez? Bai, hori, dutera gogorazten digun talde bat, bueno, nahi edo ez, bai, nik uste bai. Garbi dago pertsonalitate dutela, berain musika egiten dutela, baina nik uste nahi edo ez, joaten zaizula burua garai hartara, ez? Bai. Zalaparta.
Zalaparta. Eta ederra izango da, gainera hori larun batean izango da, jungo gara pixkanaka. Baina, bueno, lehendabiziko egunari helduko diogu, 18tik 20 3 egun berriz ere, eta delikatu zen. Hasiko gara berriz. Betiko formatoa eusten dugu. Bai, nik uste urte batzu badara matzala dagoeneko horrela jaialdiak. Eta beti izaten da zerbait lasaiagoa, hori bai, aurten ja flipatu dutzen duzu, arpa trio batekin hasten gara, nun de Montretik atera da. Bai, ba, bueno. Donegal arp trio. Bai, hori, gure betiko filosofia. Kanteratio pixka, kanteratio tiratzen da. Etxeko, bueno. Arroia sustatu behar da, ez? Bai, pixka betiko gure filosofiri jarraituz, ez? Ez deu nahi oiko jaialdi normaldaz izatea, nahi deu mundu guztintzago jaialdi bat izatea. Gaztek, heldu, gaitona, monak, denantzako toki bat izan. Herria mugitu eta herria elkartzea. Hori da. Eta delikatuzek ematen dio, toki euken ematen dio, luntzako pixka goxoa da, ez da igual frontoian, igual, eta bueno, oso toki politia dautako. Akustika ona, eta hori. Hori, hasten geha, aurten arpa kontzertu batekin hasten geha. Hori da, beraz, nundi datoz, edo nortzu ditugu hau? Bai, horietako bat, trio bada, irukote bada, hiru neska die, EASO musika eskolan ikasitako hiru neska die. Donostiarrak beraz. Ez, bat ordiziarra da, guri ere sorpresa zarra batzu zigun, egia esan, baina, Facebook eta olako gauzetan enteatzen zea olako, ez? Eta bueno, aspalditik genuen arpa kontzertu hau aurrera emateko, igual ez genuen ordiziarro jaialdi bertan txertatu behar, baina bueno, hola sortatu zen, eta nik uste dut asmatu deula, edo bentset kuriosidade sortu dela, zeolako instrumentu bat zuzenen ikustea, lagun baitza barra. Bat ikustea impresionatu da, gaina hiru die, hiru pajolo die, osea que... Hori da, hiru arpa. Hiru arpa, eta gainera bada, visualkia potentea den instrumentua da, ez? Baina gero egia da, kombinazioan beraien arteko jokoak eta bitxiak izaten direla, ez? Bai, oso bitxik. Hauek, musika zeltiarra ingo dute, pixkate bideo hortatik jungo die, eta bueno, nuztet kuriosia dena daukula, bai, gu antolatzai bezala, eta ikusle desentek, esan digute, komentatu dieguna, arpa kontzertu batekin hasi behar gehala ordiziarro jaialdie, bai, jendek. Eta bueno, esan duzuna, eta ordiziar bat gainera tartean, beraz, hori ere bada beti jaialdiaren intentzioa, ez? Herriko aukera eskaintza, ez? Hori da, jaialdiz gain, beste kontzertu asko antolatzen ditugu, hori erabat ziurtatuta daukegu, jaialdin baita. Hore polita da, sartzea, ez? Ederki, hori hasteko, eta ondoren, hori osteguneko kontua da, ostiralean hasiko da pixka bat egitarau zabaltxeagoa, eta aipatu duzu herria bildu heldua gazteak, elkarte ezberdinak ere badoaz biltzen pixkanak, ez? Badiru dior amets bidek beste batzuekin lankidetzan edo ikuskizun berezi bat prestatu dutela, ez dakit egun honetarako espreski prestatutako zerbait den? Ez, ekitaldia guin behartzan, baina bueno... Baina lehen da biziko aldiz egingo da. Bai, lehen da biziko. Estrenua izango da. Estrenua eta ontako izango da. Hori da, orain dela pare urte beste zerbait egin zutelako baita, elkarte ezberdinekin, ez da? Bai. Piskat elkarlana egiten ega, eta azkenen dauen artean ega pixka bultzatzen hori, eta azkenen topatzen gara nok. Bai. Herri ikuskizun bat izan behar da, nun eragile desberdinak elkartuz, edo talde desberdinak elkartuz, sortuko dugu herri ikuskizun bat, esaten dena. Eta bitxia izango da, jende asko parte hartuko dugu, eta... Arpegi ezberdinak ikusteko aukera izango da, hori da. Berez, gainera horrelako politia dituzte, normalan elkarrekin ikusten ez duzun jendea, ez? Elkarrekin ikusteko aukera eskaintzen du. Bai. Halaxe da, bai. Eta, egia esan... formatoa behare, kontzertu behare beresi izango da, kanta ezberdin, interpretazio ezberdinek, eta korokin, alako histori badare, eta gaina ere serki bate bai eta da zazpiren da berretamare urte horrenekin, eta horren arira, ingo dugu zerbait berezi. Eta ziur jendea bilduko dela gainera, ez? Hainbeste eragilek eta parte hartzen dutenean, eta Ordiziko plaza gainera badu, horrela, iman rolloa zela, ez? Inguruan tabernetan jendea flotatzen dabil, ez da baino, joaten dira, ez? Plazara gerturatzen. Plazan juntatzen dena, taberna, plaza, mutiko futbole, gu jotzen, dana nazten dugu. Azken, derrigorrez, familia arteko bat junezke hoia, berreun musikari edo balin bagare, plaza bete dugu. Hori ostira liuntzean, 8 izango herriko plazan, esan bezala, eta gaztetxera goatz, aurrek urtean ere horrelaxi izan zen, ikaragarrizko giroa egontzen gainera bada,
gertuko kontzertuak ederki bizitzeko leku bat, beti esaten dugu, ez, Izerdia, Garagardoa, ez, nahasten diren leku horietako bat, eta egia esan oso kartel potentea, hau bai agian publiko zehatzago batentzat, ez? Nahiko hardcore geratu delako gaua, ez? Bai, oso hardcore. Belarri finentzako ez da bine. Hori da. Bai, oso hori bilatu deure baita, bueno, gaztetxea, guen ja, bueno, gure gitarra guen barru sartzen da, azkenen, hori, gure etxe izan delako, eta orain bia, ez hainbeste hiltzen, baina, bueno, hainbeste hiltzen, baina, bueno. Etorrera dauke guk, azken antolatzeko etorrera hori olako tokitatik, gaztetxea, bilerak, bilkurak, antolatzen, da azken hemen bukatu dugu ito. Bai, eta pixkat hori, hardcorera jungea, total, post-hardcore deitzen da, deitxu dezakegu estilo hori. Gazteuen artean ikaragarri funtzionatzen duen mugimendua, Labasengo gaztetxean ere, normalan kontzertu gauak eta antolatzen direnean, jarkorra da nagusi, Guk ere entzuten genuen garai batean, baina nik uste gaur egun sekula baino indar gehiago duela, ez? Bai, eta gero ikustearen... Ikusteko zuzenean oso indartxean dira, zuzenean talde ikusgarri izaten dira. Talde, ostra, gustora ikusten dira, bai. Hori da, eta gainera ikusten dugu, bueno, Zaharra aipatu dugu, ostirala izango da gaztetxean, ez da agian beraiek ez dute jarkorra egite, baina, bueno, baita ere... Jonek esan duzela taldea dugu, baina gero bai, Young Mountain edo Anteros, aritu naiz pixka bat saltxatzen sarean, eta bai, jarkorra. Bai, jarkor puro e duro. Eta talde potenteak, Anteros oso kerez banago, nundi datoz hauek? Kataluniatik datoz, bueno, uste partaide bat Euskaldun edala, okerrez banago, baina bai, taldea hangoa da, eta, bueno, talde berrie da, baina esperientzia handiko jende zinguratuta hori da. Ordu, bueno, izugarrizko indarra dauke, kriston tabla dauzkete denak, kontzertu bat, izerditzeko kontzertu bat izan behar da oso indartxu eta nik uste potente izango dela. Eta nazioartetik etorriko ez diren bakarrak ez dira gainera. Hau da, Anteros, baina gero urrutineagotik badatoz beste batzuk, ez? Young Mountain hauek, Suediatik. Suediatik, bai, Goterbo horretik datoz. Azken urtean izan dituzu horrelakoak, biran datorren jendea harrapatu edo, ez? Bai, asko estilatzen da gauza da ere, bai. Eta aukera politik izaten di gaina, osea, bai. Eta nik uste, pentsatzen ari zineten kartelarekin ederkiz etorren taldea zela gainera, ez? Bai, kasualidea izan da, bereiek deitzu. Eta, bueno, nahi zutela, bueno... Bai, data bat libre da, ez, hemen inguruan zerela, eta bueno, holako aukerak bereintzako, baina gutzako ezin dira alperre galdu. Jaialdia etorri behar dan edo zeinentzako, opari bada. Bai, izan ditugu baina esperientzik eta nabaritzen da, osea... Eta batzuk errepikatu ere egiten dute, hortaz hitz egingo dugu. Talde bat ere geratzen zaigulako trance, eta hauek bai, etxekoak lehen aipatzen genuena, hauei ere aukera eman martzai ordizi eta legorreta oso gerez banago, ez? Bai, ordizi... Eta hauek ere jarkor aldetik edo... Bueno, Tras, metala... Bai, tras metalea gehiago. Zala partea, ere. Bai, hauek baita, bueno, esperientzia handiko jendea da. Bai. Ez da talde berri da, baina, bueno, bereiek urte deixente musika mundun eta... Aski zaildutako jendea da, bai. Adibidez, taldetan ibilitakoa? Otrotaino nahitutako, gero ere Ander Tresolo... Tresol. Baina urte luzetan. Bai. Nik uste seguridadetekin jotzen dutea, eta bueno, eskua daukete, eta bai. Ederki, bueno, gau honetako adibide bat entzun barko dugu, Tuz entzun ditugu, aurretik, nik Young Mountain hauek aukeratu ditut, egia esan ikaragarrezko kantu potente aurkitu dalako YouTubeen, eta ondero ditzen mazaizu hauekin guatz, bai? Ederki, Suediatik, Ordiziko gaztetxean, 19an, ez galdu.
Ba hori esek izan dituzue Young Mountain Sueziatik eta egia esan, bai, hau bai alabai berriz ere Izardi eta Garagardoa ederkin astu behar dira ordiziko gaztetxean, Izardi, Garagardo, eta bueno, bezalako zerbitzu bate eskaini behar du. Azkenen helburu ere bai da, pixkat, mobilidade aldetio jendea baita bertan gelditza, kontzertutik kontzertua, batzez. Badalkun zerbitzuzik, bai jan aldetik. Egongo da, han bertan. Egongo da, han bertan, bueno, izango dugu zer jana eta hori da, beraz, noski, 8 izango da Ametxbidekoa, 9 kontzertuak hasten dira, egongo da aukera gaztetxan jateko ere. Bai, han bertan afaldu nahi donantzak, han... Food eitakoat. Food truck eitakoat. Zerbait izango da, ez? Bai. Ederki, horixe ostiraleko plana, eta, bueno, ja, heldu xamarrak daudenak hau bezala, larumatan resakaz egongo dira, baina gaztetxoak ez, indarrez egongo dira oraindik. Jende gorrantzako egin da jaialdia, ez? Eta egia esan larumata beti izaten da, ez? Egun potoloa eta baita zerbait egunean zehar saiatzen zaretena gauza ezberdinak sartzen. Egia esan, ni asteburuan berriz ere Ordiziarrokeko asteburuan lan egitea tokatuko zait, eta egia esan, langile bezala eskertut, Kamil Rokik ez egote. Ez dira bezurrik esango, baina egia da, ikusle bezala, ekitaldi politia dela, baina badira dagoeneko 2 urte, ez? Bai, ez dituguna... Aparkatu duzuena, ez da? Bai. Egisan lanak aurrezteare... 15 urte dira, baina gure urte gaur. Lan asko ematen zen zerbaitzen, ez da agian gerturatzen zen jenderako, ez? Bai, ondo antolatu beharreko gozat. Baina, bueno, ez genuen horretik bakarrik du, Nik esango nuke ordutegi aldetik asko luzatzen zen kontua, zala? Nik egin bat horretik esan dizuet lan aldetik begiratuta, eta normala da, azkenan atzeratu egiten dira gauzak, ez? Bai, kontzertu finko baten ordutegik oso hartuta dauzkeuta badakigu dinamika bat, baina kamioi baten nola joango dan dinamika hori... Bai, eta gero baita ardurek hartuak dira, kamioi eta zakiz, eta bueno. Eta bueno, plaza ikusita zer dan plaza etekin eta erabaki hortene bai. Hori da, eta berriz ere lehen jonek aipatu duna beste publiko bati begira agian, ez? Traka-matraka hauekin, ez? Hauenik ezagutzen ditut, Jaspanan izan direlako, azken urteetan, eta uste dut horten errepikatu behar dutela, oso talde interesgarria da, ez? Gauza politiak egiten dituzte. Zerrekin datoz, aurten? Bueno, gu, bai, elementu berziklatukin indako instrumentuk iten dituzte, nun publikoa parte hartzen doan instrumentu horien eraketan eta ondoren tailerrak hori eta bueno, kontzertu bat aurrera eramango dute. Bueno, gune hau, kontzertu hau sortu dugu pixkat kulturgune bide hortan indartzeko. Eta, bueno, hau bai daula pixka bideratuta, publiko guztiari, baina gehien bat gaztetxoen nahi, Eta gurasoak umeekin baita ere. Gurasoak umeekin. Azkenen plazan eguardin, hoxe dau, jendea gurasoekin, umeek bueltaka, eta izango da pixka jolasa, tailerra, kontzertu de musika, osea, da pixka ikusteko, umeek gerturatuko dira seguro, osea. Ederki, plan politia eta guztiontzako ikusten duzu, gurasoak ume txikiekin, egia esan nik ikusi ditut, hauen tailerro baino gehiago, eta umeek ederki pasatzen dute gainera, beraz, nik uste gomendagarria dela erabat. Bueno, hori eguardian. Eguardiko 12, plazan. Eta guazen iluntzera, eta nahin berdiz, isio, guazen kantu batekin. Hortxe duzu.
Zer iruditzen? Bai, ez da? Broken Brother Brass Band Iruñarrak, hau, pelotazo ikaragarri bada. Benetan, oso onak dira, eta egia esan, ez dute zer berri asmatu, azkenan New Orleanseko kaleko bandek eta egiten dutelako, baina ze ondo egiten duten, eta benetan, sinetxi kalean ikaragarrizko giroa jartzen dute. Eta, gainera, hauek azti biltzen dira, hauek orain dela 2 urte edo hasi ziren benetan ezagun egiten, orain dela 3 edo 4 ordizi rocken izan ziren. Alaxea, bai. Bai. Nola ezagutu zen dituzten, hauek orduan, nik orduan enitulako ezagutzen, Orduan lagun batek esan zigun, ez zetik ez tezu etarri dago ekartzen oso hona diela, eta bueno, hori, hitzez ezautu genitun, eta ekarri eta asmatu genuen, eta gero ondoren famatu bihurtu ziren. Orduan kale hori da. Argi gelditu da, nutik famatu gelditu da. Beste hainbat bezala, ez? Hoi da. Orduan etorri ziren kalean, txaranga moduan edo aritu ziren, horren honetan kontzertua izango da, estenatokian egongo dira, plazan. Hoi da. Hau atxaldeko 7 izango da, plazan bai. Eta motorra berotzeko aski izango da, bai. Giro aparta. Bai, jendeari azaltzeagatik, brass band bat zer den, gehien bat metalez osatutako, bai. Jendeak ulertzeko saliteke txaranga bat dela, baina ez du zer ikusirik txaranga bat. Ez, hau datoz... New Orleanseko azkenen, jazz eta swing eta garai, mila bat zinun hasierako zehortan, musika estilo emantezen asko. Nasketa Amerikako musika country, bertako beltzan nasketa bat izan da. Eta izan zen konzentrazioa kulturalki hor zentratu ziren, eta izan zen asmatu zuen musika egin, baina eta behido. Eta hauek hori eraman dute pixkat kalera, ez? Kaleko musika badelako, gehien bat metalez osatutako talde bate jotzen duena, ez? Perkusio apur bat ere uste du badela. Bai. Formatoa izaten da azkenen metalak eta gero perkusioa kajatxo bat, bonbon. Azkenean bideoan ikusi duzuena, horixe dira, hor kalean eta geri dira, baina hori azkenean eskenatoki batean, ez? Okerrez banago, kantan baten edo, abeslarin bat edo sartuko dutela. Bai, Orduan, bueno. Azkenen miseria handia izan gara hortan da alaitzeko
Olako musika Bilatu sortzen zuten, zuten. Bai, olako musika tekla sortzen egokia zuten. sakatu zuten, ez? Triste, baina musikalaia egin ez dakit nola egin zuten, baina... Erki, bueno, Broken Brothers Brass Band, benetan gomendagarriak era bat, gainera ordu polita da. Hau da, gauean parrandarik eta nahiz baduzu, etxalde pasa nik uste antxe trago batekin ikusteko, plan ederra dela. Bueno, horixe esan dakoa, iluntzean, zazpietan, eta ikusi ditut, aurtengoan badituzte hauek anotazio txiki batzuk, aurtengo gauza berri batzuekin, eta bai da itxura berritzea. Bai, bueno... Zer gertatzen da, zer aldatu duzu, urtero saiatzen gara... Pelukerira joan bartzarete aurreko egunean, edo zer demotregin bar duzu. Bai. Olako sonatzeo, baina urtero saiatzen gara berritzen pixka frontoia, eske frontoia itxura mateare ez da erresa izaten. Eta, bueno, itxura serio bat ematen, bueno, urtero gauzak gehitzen. Sorpresa, beraz, ezin da zer esan. Nik esaurreke sorpresa nutziko du, bai. Bai, bueno, hori, gure pixkat evoluzioa nundi dijon... Txukunago edo profesionalago esan dezakegu ongo dela ere tontuta. Bai, saiatzen ega gure eskun gelditzen dana azkenen, bueno, itxura bat ematen, taberna itxura ematen, eszenategri itxura ematen. Areto itxura bat ematen. Bai, areto itxura bat nahi dama frontoiai. Utzi ezko gure ideia, gola... Emezke, oia... Erki aurten, frontoi barruan edo kanpoan? Kanpoan, bai. Betiko unen. Bueno, jakin mine ez dutzi gaitu, nola... Bai, bueno, etorri Marko, etorri Marko. Gehien bat... Betiko gira, baina, bueno, nik uste toketxo bat bestengo da. Bueno, ikusiko dugu. Eta bakigu beste zerbait ere izango dela, gune berezi bat izango delako, zuek ere omenaldia egingo diozuelako Jon Aldiari Olariusi, ez? Ez nort gunea ere izango du Ordiziarrokek, ez? Zer izango da hau? Bai, bueno, eman nahi izan diogu pixkatola guri ikutxue bai omenalditxo bat itxeko. Egia esan nik uste Ordiziarroken ere kalerik etzula egin honek, ez? Ez, askotan ez dakit zenbat urte etorri da, Ordiziarrok ez gain guk antolatu ditugun beste kontzertu bat. Musika jartzen ere aritu zen, uste dut urteren bat, Bai, eta gero, bere taldearekin... Abeslari, DJ, ikusle... Taberna lagun, bueno, pertsona Goierri mailan, eta ni uste Euskarri mailan referente bat izan da. Eta, bueno, uste omenalditxo bat merezidola. Eta zer izango da, gune hori edo zein izango da? Kontzertu gune handia izango da bere omenezko gunea. Ala eta uzize jaialdi guztien nahi dugu behari eskaini, bueno, esan detena gatikan. Bai, azkenean jarri dugu gune hori bere omenez, eta olatu edala, estenategi, eta gero, adibidez, taldekin sartu baino leheno, DJ-ak, behak DJ modu nibilidan bezala, aurten pixkat nahi izan dugu irudikatu, behak DJ haitu zanen gurekin, pixkat irudikatuz, sartu dugu DJ omenaldi bezala, gero DJ bezala estrenatzen den DJ Nazarenos, Igor jauna, gauzako zondo ingo ditu, musikare jarriko du baitare barrok estilokoa, eta pixkat goratuko dugu pixkat Olariusen... Berak jartzen zuen musika, berak guztuko zuen. Pixkat gerturatuko bere zare bai. DJ honentzako referenti bat izan delako Olarius beha. Eta nor da Igor? Bera orkestu argo duzu, ez? Feli da Igor. Feli Igor, anaien. Bai jauna. Fumuteko gitar jolea, Nazarenoseko gitar jolea, eta bueno, lagune. Oso ondo. Bori ere ziur ederki egongo dela. Eta gu, orain zer egin behar dugu, gaueko kontzertu egitera joan behar gara, eta beste kantu bat entzun behar dugu, bai? Ados. Hementxe duzue.
Orleans Maule Haiti Elaiun Herrera Kobanei Domeni Konspirazio baten mila aurpegi Irutak kantaiaz neskame izanak Lantegian bizi lanean hil Baina memoriak kantuta dantzetan Irautza pizten diku zainetan Ongi etorri esklabuon festara Bueno, baskok ezagutuko zenituzten hauek, Koban, Donostiarrak, gainera nik hemen ezagutu nituen bideoklip honekin, gazteak elarrerako prestatu zuten bideoklip honekin, Beasaingo taldea, elkarrezkatu benuenean, nagore, bai, Donostiar bat aierte etorri zen, eta bere laguna komentziren, eta berak bideoklipa euskatu zuen, eta egizan, deixente mugitu eta ezberdina bada, ez? Zerbait badu talde honek, ez? Ikaragarri, entzun ditut eta ikaragarri usten dezkin, bai. Eta dute rollo, swing rollo... Bai, gipsi, swing, bai, baina gero badu... Bai, rock jarrera bat ere badu, ezakit oso gauza zera da, ez? Eta estenate gainean nola bixi-bixi moitzen dira, osta, nik... Nik zuzenan ez ditut ikusi, oraindik, Oso kurioso irutzen zain, bai. Nola trikitixa, gitarra, gero postu, elektronikako zerrokin. Bai, eta hotxapia dauzkete, bost neskadia, eta bi gizonezko, eta jode, oso ondo, bai. Eta esan bada talde bat, bai, nik uste Donostialdean eta desente jo dutela, baina barrukaldera gutxi. Hau da, nik uste hemen badagoela jendea Koban asko entzuten duena, eta lehen aukera izan behar duena, etxetik gertu Koban ikusteko. Nik hasieran Koban izena, Koban, ezagun, ikin zai Koban ez dakit, igual izena gaitu da, no izena beak zerbait goratzen zizun. Beste zerbait goratzen zizun, edo? Baina nire deskubritu dut, da, ostara, oso kurioso. Ez, partaietako bat segurarra da. Ah, bai? Bai. Ez dakien hori? Izena ez dakit baino.
Bai. Orduan, Bueno, segurarra, Donostian bizien segurarra Donostian bizien segurarra izango da, baina bai, segurarra, nik seguratik segurarra dela. Agian ikusi irrati batera, gonbidatu beharko ditugu, orduan, segurarra balima dago tartean. Bai, eta hori da zuin kontzertu dantzagarri bat izango deu, hemen zalantzak izan gaitu, nun jarri, eta bueno, betikoa, denantzako kontzertu bat nahi dugu. Eta nik uste gauean, frontoian, hau festa kontzertua da, nik uste dut enkajatzen duela hor, Nik esango neke, bai, oso Zalantzari, bizide, oso, bai. Eta gainera nik uste larun bat honetan horixe duzuela. Oso gauza ezberdinak dituzu, baina nik uste berain artean enkajatzen dutela. Nik uste ondo gustartzen dutela bat bestekin, bai. Eta baniko zabal hartzen dute jendearena gainera, ez? Saiatzen gea, diseinatzen deunen... Ez da erreza, eskotan gauza ezberdinak jartzen juzunean, zerbaitek monografiko bat kanpo geratzen da, edo zozu, buf. Baina hauek... Ikema duzu dana punk edo, dana rock. Azkenek gelditzen da bloke bat, ez da egin Gero urte sasoin araberare, olako etorrealdik izatetu, olako nasketa egitetu, gero... Bai, ez dakizu, baina funtzionatuko dut. Baina tendentzia hau da, Baina nik uste, ondo da, gola aipatu duzu, Feli arituko da, Nazareno DJ bezala, Koban aipatu dugu, eta ondoren, La Furia, rap, garbia, ez? Zelaniaz. Garbi egurre dago. Egurra, bai. Bai. Urrengoa berea entzungo dugu, bere kantu bat entzungo dugu. Gero Revolta Permanent, hauek, Barakaldo inguruko uste dut, ez? Ezkerraldeko gazte batzuk dira. Barakaldo dira, bai. Eta Laukotea, bai. diskoa grabatzera gaua estudiera joan, eta estudioko tipoa fitxatu zuten. Bai, Aitor Rabio, PLT, historia, Euskal Herriko musikaren historiako kide, eta begira, oraintxe ez dakit, berrogeita batzuk izango ditu, berrogeita batzuk, zehaztuko, baina batzuk izango ditu dagoeneko, eta hori, 20 urteko 3 gazterekin, taldean sartu dut, eta esan, kontzertu mordo bat ematea airea, eta giztuen egurra banatzen dute, Bada, hip-hopa esan daiteke ez, rap base batu. Hasiera esan zakeio hip-hopa aldea gehiago esango nuke. Baina rockera eta... Hardcore toke ere badaukete, bai. Jauna. Bueno, berain kantu bat entzungo dugu gaur. Baina ipatu nahi dut azkeneko taldea, The Jintis, eta honen atzean, histori polit bat ere badago, ez? Bai. Hauek ezagutzen dutelako, ordizirrok nahiz eta holandarrak diren, ez? Hori da. Hauek, dulen urten izan ziren, historia dauke, ordiziarrokeko kide bat mundu zehartze bilela, ezagutu zituen, lehen urten etorri zen beste formatu batekin. Hori da, nola zen? Gogoratzen zuen? Lehen urteko taldearen izena? The Music Collectors. Hori da, The Music Collectors, hori da. Eta musikari batzu ziren, baina ikaragarrizko. Olako gutxi pasan dira, bai. Eta hortengoan beste formatu bat entatu ze, pixkat musika rock klasiko segoi tiratuz, Jimi Hendrix, The Who, Rolling Stones, baina hor lotura badago, ez? Olako, bai. Kobanetik horrera, rock mugimendu egiten duzu pixka, revoltak ja rapera eramaten zaitu pixka, eta hor La Furia duzu. Eta gero DJ-ak bai emango dio zubilana egingo do, nik ikutzen zaite. Hori da, DJ-a igor, kontzertu artean arituko delako, ez da asiran edukara. Okerrez banago asiran hasteko da, bea. Bai. Bea hasten da asiran, zortziterritan hasten da, DJ lanak egiten hasten da, eta gero ja urte botatzen du ja kontzertutako ban, eta revolta, eta gero okerrez banago ja bukatzen dute hauek. Bueno, nik uste La Furia entzutea tokatzen dela, eta hauxe da hitz egin ez dugun bakarra, nondik atera duzu hau, nor da? Bueno, ezagune da, Donostiarra da berea. Irundarra uste. Bai, alare ordizin ontzan ensaigu lokaletan ensaiatzen, DJ bezala ibiltzen zana berekin ordizin bizirelako, gero ja alde intzon, baina, igual pixkatari hortik etorri zan. Bai, eta, ostra, hola, potente, iruditzen zait, neska honek dauke indar bat, hola, pentsatzen dut ensi formatea etorriko dela, ez? Bera eta... Bera DJ-a eta dantzari batzukin. Bai. Hola, haitzen da behintzete zeatan, ekitalditan. Eta hori, rapa, esango nuke rapa feminismoa eta borroka zale gaina, indarrekin, bai. Baina bero rapan gustartzen juzte beste estil batzuk, soul baukete, eta musika de raiz esaten den ere, iten ditu nola asketa kurioso batzuk, baina indarra pila bat, kriston indarra benezko. Odergi, bagozen berekin, ez? Edo? Bai. Mentxu duzu, La Furia. El silencio incómodo, que estúpidas palabras calla es denso. Respiro poco oxígeno, sazono con cianuro y lo mastico. Tendré que preparar bien la salida.
Soy la rama que los vientos no pudieron arrancar. Me inspiro con el rumor salvaje, el oleaje sin control del mar bravío. Peleo con más o menos éxito por todo en lo que creo, sin piedad. Como las perras más pequeñas atacando a los fantasmas, no controlan su tamaño. Al darme cuenta me río, soy presa de la norma como todas. La conciencia es el primer permiso penitenciario desde cría. Soñé con otra vida, canciones de caramelo como un bucle en mi cabeza, mientras en mi sangre se gestaba la venganza. Yo conmigo, tú busca en tus tripas. Yo conmigo no beso coronas. Yo conmigo manejo mis hilos. Yo conmigo, tú contigo, curro propio y menos vainas. Yo conmigo, tú busca en tus tripas. Yo conmigo no beso coronas. Yo conmigo manejo mis hilos. Yo conmigo, tú contigo, curro propio y menos vainas. Me revelo porque quiero seguir viva. Me parezco a las que luchan, me declaro solo mía. Y desde el día en que mi madre me parió tengo la furia en la mirada. Me he despertado con el buche lleno de ira. No controlo bien la rabia, vivo en el club de la lucha. No hay cartuchos, hay buzos pa' que ni el sol te toque. Yo paso por la vida desnuda y a bocajarro y me las como, no problema, así soy. Los días buenos vivo, los malos escribo, así que este diario casi que invita al suicidio. La bruja me alienta, furia tranquila que estás muy cerca. Este mundo crea enfermas o sumisas al sistema, cara perra. Me muevo como puedo por las sendas más siniestras que se hallan en mi cabeza. Y si hay censura, haré 1000 malabares pa' cagarme en vuestra boca. ¿Has visto tu Heads One Cup? Asco y venganza, marchita las rosas cortadas. Mira nuestra actitud, somos matojos, matorrales, arraigadas y voraces. Dejaron que nos ampare, soy la misma quemada en una hoguera. Desahuciada, mala madre, puta mendiga camella. El viento peina mis venas, penas en orden y sangre. No arderán nuestras ideas, mal que os pese. Suelto lastres, tú eres pose, yo paso y piso. Si osas tocarnos avisado. Largometraje, mi vida tacones, penas, fieras, masacres, banderas moradas, katana y amigas. Yo conmigo, tú busca en tus tripas. Yo conmigo no beso coronas. Yo conmigo manejo mis hilos. Yo conmigo, tú contigo, curro propio y menos vainas. Yo conmigo, tú busca en tus tripas. Yo conmigo no beso coronas. Yo conmigo manejo mis hilos. Yo conmigo, tú contigo, curro propio y menos vainas. Venga, ahora vuelve a las cavernas. Ja, soy la chula de Invernalia. Joño, furia, badu furia, emakumeak, indarra bai, eta nik uste hau ere ikusteko modukoa izango dela. Bueno, kontzertu hitz egin dugu pixka bat, baina badakit beste zerbait ere izango dela. Ordiziarrok ekintzak gunearen uste lehen urtean estrenatu zen dutela, ez? Eta urtengoan ere izango da, ez? Pixka aipatzen duzuen urtean zehar egiten duzuen lan hori erakusteko gune eremu bat, ez? Bai, hau izango da, esaten da bezala, izerrek puntatxoa izango da, ez? Beste guztia azpen gelditzen da, baina urten zehar saiatzen gara pixkat, itxura ematen, gure estilo da. Hau nik uste honekin ez dagoela, volta atzea egiteik, gero elkarlana, legorrikin ebadokegu elkarlana, herriko eragile askoekin, eta pixkanaka nik uste denborakin gauza politik atako diela, bai. Eta bueno, hori erakutsiko dugu zea hontan, jaialdi hontan, bai. Esan nahi deure baita, gure eskerrik berona eman nahi dizkiegula Oiangu baserriko lagunei. Herri honegatik eman dutena eta elkarte guztirikin elkarlanan eman duten errestasunagatik. Eta esan bizi asko eman diozuelako elkartek Oianguri, baina beti ere bertako negoziaz eramatenak besoak zabalik izan direlako hartzeko. Goien txokotxoa badokegu eta nik uste garai baten herrik izonetekin atatzen baina bain pixka gelitu da ez. Eta ekintza bidez aber pixka buru altxatzen duen da. Ederki, hori esan barra zegoen, bai jauna, eta ez dakit, nik da... Jore, galdetu dit, baina zerbait gehiago geratzen alda, galdetu dit hortarte batean, nire etzaite zer geratzen. Ez da, zuek zerbait duzuen esateko berrikuntzaren bat, edo... Gelditzen dena da, tabernan parte hartu pixkat... Voluntarioak behar ditugu, bai. Bueno, tabernaz bestalde etortzen badie jendea... Hoiz, nik... Zer nahi duzen, jendea lanera joteko edo dirua gastatzera. Dirua gastatzera. Enok esaten nahi lan haitea, esaten nahi ematea eurre. Vale. Laneako jendea egongo da, bai. Gero erratza batzuk eusiko txigure bai, jendei banatzeko, jasotzeko, eta listo. Ederki, bueno, orduan, elkarreztea klasiko bat, beste klasiko batekin amaitu behar, zuena da kamara,
gobieratu jendea. Bueno, urriak 18, 19 eta 20 etorri ordizira ondo pasatuko zen. Eargi pasako. Ordizia. Hau pai, 15 urte. 15 urte. Eur eta guandikan Ondio, bueno, ingo txugu jubilatu artengo menos, sake. Eta etxarete damutuko, ez jauna. Ederki, bigote, 1000 esker, 15 ordizirrok, 7. ikusi irratea agian, deskuidatu ez gero, 6. 7. izango da bai, eta indarrak aguantatzen duen arte, ez? Bai, bueno, urrengoa 8. bintzet. Hori da. Urko beti esatu hau, maratoia da. Ederki, bueno, revolta permanentekin amaituko du esan dakoa. 1000 esker gurekin egotegatik, eta guztia ondo atera dadila. Eskerrik asko. Eskerrik asko. Ederki eta zuei ere ikusentzuleo, gogoratu urrengo ostegun ostira larunbata 18-19 ordizian ordizirrok, 15. ezkalegin. Eta gu, urrengo ostegunean ere, hementxe izango gara, eta gaurkoan, Jon, eta aurko izan ditugun lekuan, beste norbait izango dugu oraindik ez dakigun hor, baina norbait izango da. 1000 esker, eta ondo izan! Zutunik mantendu ninduen, pozoiak hiltzen, amiltzen, beldurtzen, isiltzen, baina zerratu, ez dut ahaztu, pozoia maite dut zainetatik kendu, behar nuelako aurrera jarraitzeko. Drogazale baten legez beste bat bilatzen dihardut, eta noiz arte!